baliagai da jauzi bat emaketeko termino sozialetan eta nazionaletan. Posible dira aurrerapenak termino nazionaletan eta posible da egiten direnak baino politika usartagoak egitea. Horretarako gehiengoak badaude. Euskal gizartearen pluraltasunari bide emango dioten akordioak aldarrikatzen ditugu gaur beste behin. Argi esango dugu, argi hitz egiten dugulako. Eskua luzatuta dugu elkarlanerako. Erronkei aurre egiteko, prest bustitzeko. Prest kontraesanak asumitzeko. Konplexurik gabe, arazorik gabe, determinazioz. Euskal Herria Bildu prest dago auzolana praktikatzeko. Lege garrantzitsuak daude mai gainean, legeen edukien bueltan, ambizioz, bizio eta argi batekin norabide aldatu eta etorkizuna prestatzen hasi eta beharrezkoak diren ditugun lekuneak marrazten hasteko saiakera egin beharko genuke. Eta hor aurkituko gaituzue lanerako prest exigentzia maksimoarekin. Urkullu jauna, hemen ez dago konspiraziorik, hemen dago misio, bizio eta ambizioa daukan indar politiko bat. Euskal Herria Bilduk herri hau eta herri honen zati hau hobetu egin nahi du. Eraginkortasun politikoz erantzun nahi die herri honen erronka berriei eta bere herritarren kezkei. Bizio partekatuarekin egin nahi dugu gainera modu kooperatiboan, eragileekin, eragileen elkarlana eta komunitatearekin batera. Zuekin ere bai. Ambizio handiz. Gure ambizioa berdinen Euskal Errepublika baita. Eta egingo dugu.